Kaixo, bueno, ni nagore naiz eta gaurko nere proposamena abdominal express moduko zerbait izango da. Batez ere izango dira ba abdominalak lantzeko ariketa batzuk eta horretaz gain beste ariketaren bat sartu dut ere, ba bueno, pixka bat kombinatzearren. Batez ere proposamena da zumba edo koreografia duen zerbait animatzen baldin bazerate etxean egitera, ba gero hau da eranskin modura egiteko zerbait, bale? Bien, ba, buruz gora etzan hasiko gera, jarraian ja hemen jarriko ditugu bi eskua, buruaren atzea, hartuko dugu arnasa eta botatzerakoan abdominalera joko gea. Goatu bartzate hemen igotzerakoan aizia botatzen degula, eta saiatzen gea txilborra pixka bat, barrura kasatzen, distantzia mantenduz, beste bat, lau egingo ditut, lau errepikapen. Hemen dikan, joko gea oblikuora. Nik lau egingo ditut, hemen egin ditzakezute, 6, 8 errepikapen nahi dituzutena. Gogoratu igotzea, aizia bota. Laugarrenarekin noa orain oblikuora. Bueno, gehituko dizkiogu hankaren mugimenduak. Igotzea. Jetxi behar da kontrolatuta arnasa hartzen. Eta igotzerakoan, bota, fijatzen bazeate, kontrolatuta jeisten ditugu bionak, ez ditugu erortzen uzten. Binoa. Eta beste behin, ojo orain, arnasketa aldatuko dio dala. Hartuko dugu arnasa, eta igotzean bota. Mantendu behar dugu hemen arnasa hartzen, eta jeistean bota. Segiem, eh? Eta bota. Mantendu hemen arnasa hartzen, eta jetxi bota. Bueno, bi falta zaizkit. Eta gora bota. Mantendu hemen hartu arnasa, eta jetxi bota. Eta azkenekoarekin goaz, goian geldituko gehala. Hemen goian, hartuko dugu arnasa, eta oblikuora. Jaztegu burua jeisten hartu arnasa, eta oblikuora. Beste bi lauiteko. Eta azkeneko oblikua hartu arnasa, eta bota. Bale, hartuko dugu arnasa, eta jetxiko dugu burua. Hemen, hartuko dugu arnasa, eta botatzerakoan, oin bat jetxi. Deitu, kanbio arnasa hartu, eta bota. Hartu, eta bota. Eta orain koordinazio pixka bat. Aizea botatzerakoan, abdominal. Lau aldiz. Laugarrena goian gelditzeko, tamen goitik berdina. Hartu. Lau aldiz. Hartu. Eta bota. Bale, bartuko dugu arnasa, eta jetxi dana batera poliki, poliki, poliki. Bera. Jetxiko ditugu hemen besoak, hori izango zen seri abdominala. Eta hemen, pixka bat lasaitzeko eta konpentsatzeko, hasiko gera pelbisa baskulatzen, ipurdia igotzen. Hartu bar dugu hemen arnasa, eta jetxi bar dugu ere baskulatzen poliki poliki bertebra, bertebra, berriro. Saiatu besoekin indarra ez egiten, besoak lasai. Bi oinak ondo apoiatuta, eta bota. Ni jarraitzen dut lau errepikapenekin, eh? Bi gehiago. Hartu arnasa, eta bota. Azkena da. Hartu arnasa, eta bota. Bale, ba orain goan adibidez, geldituko esate goian. Aiztia botatzen gora, eta hemen geldituko esate. Ipurdia ben fuerte hartuko dugu arnasa, eta besoak eramango ditugu atzerak. Hartu arnasa, ipurdia ez da jeizte, eta bota. Bige jo. Eta azkenekoa berdin hartu arnasa, eta bota. Hartuko dugu arnasa, eta jetxi ipurdia hemen poliki, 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 bera. Bien, elkartuko ditugu pixka bat gehi oinak, ez da beharrezkoa justo guztiz elkartuta egotea, baina behintzat gertu. Hemen hartuko dugu arnasa, eta igoko dugu ipurdia gora. Hemen gaudenian hartu arnasa, eta
eta igo hanka bat. Jetxi, purdia jetxi gabe, eta bota. Bi gehiago. Eta besoak lasai. Azkena. Eta bota. Hartuko dugu arnasa. Eta jetxi poliki poliki. Ta ojo azkeneko gauza gehituko dio dela, eh? Igoko geha goian gelditzeko. Hanka doa. Eta gora. Tanka honekin. Jetxi hartu arnasa. Eta gora bota. Ta ipurdia jetxi gabe. Hartu. Eta bota. Beste bi. Eta azkenekoa da. Eta bota. Apoiatu suabe suabe. Eta jetxi poliki poliki. Eta bestankaki berdin. Eta gora. Geldi hemen hartu arnaza. Eta prestatu hanka. Eta hemen hasiko gea. Jetxi hartu. Eta gora bota. Hartu. Eta bota. Beste bi dira. Eta azkenekoa da. Hartu. Eta bota. Eta hemen dikan doblatu. Eta jetxi, jetxi, jetxi. Hemen luzatu. Lasaitu pixka bat. Eta hemen hasi zaitezkete berriro dena egiten. Hasieratik.